poz-pozik sartu dira barrura. Ez dakite ondo edo zer topatuko duten, baina ilusioz gainezka daude, dena probatu nahian. Atrakzio guztiak probatuko ditut nik. 4 aldiz bakoitza. Ez izan zoroa, Pirritx. Gauera arte egon nahi duzu hemen ala. Porrotxe ere pozik doa, baina isilik. Arraroa Porrotxek ez errez esatea. Hasi dira denak jotake, Pirritxek Noria aukeratu du. Noria hori etxera eramango nuke eta komunean sartu. Ara bestea! Marimototxek Errusiar mendia. Eta Pupu eta Lore zaldiko mandikoetan ari dira bueltak ematen. Herri osoa ikusten dut hemendik. Porrotx inurri bat baino ez da. Ufa! Ematen du egan hasiko naizela. Porrotx izan da ez zer aukeratu barik geldituen bakarra. Ez zaizkio asko gustatu jolas horiek. Zergatik etzen sartuko Porrotx atrakzioetan? Nik uste dut beldur dela, apurtxe bat kondarra dela. Ez zaizkit gustatzen, mundu guztiari ez zaizkio gauza bera gustatu behar, desberdinak era denak. Aitzakiak. Porrotx beti arraroa. Arraroa desberdina. Tristea sentitu da Porrotx. Ez dute ulertzen eta burla egin diote. Desberdin sentitu da. Porrotx unika dagoela ikusi denean Marimototx bere ondoan eseri da. Errusiar mendira edo Noriara gustora joango litzatekenaren. Arrazoi dauka Porrotxek, Pirritx. Deno gara desberdinak eta bakoitzak maite duena egin behar du. Egin dezala ba, Porrotxekin geratuko naiz ni, eta elkarrekin marraztuko dugu. Hartara, ez da bakarra izango. Momentu horretan konturatu dira beste guztiak Porrotx mindu dutela. Txoko berean jazarri dira, eta Porrotxek kuadernoko horri bana emanda, elkarrekin hasi dira marrazten. Ez nekien hain ondo marrazten zenuenik Porrotx. Ipurbeltz aldizkaria kopiatzen ikasi nuen.